22 edo 72, kirola egiteko adinak ez du inporta. Gure gaurko gonbidatuak 23 urte ditu, orain dela urtebete aizkoran hasi da eta Euskal Herriko txapelduna izan nahi du. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Oiana Barrena, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo? Ongi? Bai, gustora. Hemen txeda gukin, aizkola ja, zemuz, prestaute etorri altzea. Gaur entrenatu gabe, baina bueno. Labana ondo moitzaldezu. Saiatuko naiz ondo. Saiatuko zea? Bai. Bueno, seguru ondo pasatuko deula. Bueno, zure arpeia ere ezagun nahi tezait. Lehen urten konki zen egon zina. Bai. Gatxila, ma. Gutxi baina, bueno, programa erdia edo nintzen, bai. Ados, Así que bai, ondo zera. Eta zemuz emantzen un granuak eta bestiak eta erra treskatza ez da, Buah, txikituko nahi joan. Bai, ez da? Bai. Baina, bueno, es lo que hay. Bueno, gaur ringo deu ate bat, elkarrekin, gero ingoitugu bolatxo batu batatana, eta entxala bat erremolatxakin, jaten zemouz. Ongi? Bai. Gustora. Ze saio eharra ekaun. Gaina badaki, ganadutegia ebakazuela, ekarritu zu hemen zuen lekaliak, ez da? Bai, hoi da. Ze ondo. Bueno, guantxe kontatuko dugu dana, hau prestatzen dugu, bitartian. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Oiana, garatuko izuz pausuz nundik noa ibiliko gehan, ados? Bai. Bueno, hemen dazkau, ja, magretan iztarrak, baina ja konfitatuta daude. Hauek horrela zetortzen dira, eta egiten dira konfitatu bere koipetan. Nola atak koipe asko kitzeun gibela iteko garaian eta sobratzen dian grasa o koipe hori guztiekin, iten dira konfitatu bertan. Orduan dago dira, aragia xamurra, azalain da, baina kurruskari egin gabe. Eta hau ingo deuna da, lapiko, bueno, sartagin batean jarri, berotzen jarriko deu izerdi egiten, aldeun koipe gehien ateatzeko, eta gero aldi berian, bertara botako deu, hemen ingo deun majau bat. Hola, aberaztuko deu, hola, emango dio ikutu bat, bai sojakin, bai sesamokin, baitare estilla, limoia eta baratzuria. Majau bat ingo deu, bertara botako deu, eta utziko deu sukaldatzen da goxatzen. Eta horri laguntzeko ingoitugu pare bat gauza. Batatan bolatxo batzuk ingoitugu, izango ala batata egosi, behin egosita da honean, beste alde batetik ingo deuna tipulina gorritu, eta gero ingo dugu gainuntzeko osagakin naztu. Hemen dazkau olo malutak, arbendola, hemen dakau ogixetua, kurria eta kominua. Nazketa ingo deu, bolatxo batzuk ingo ditugu, ogi xetutikan pasa eta prijitu. Lagungarri jartzeko gureatan onduan. Eta hoi gutxi badiz, entxala bat ingo deu erremolatxana laguntzeko. Ingo erabiliko deu. Dazkau hor, intxaurrak, gazta, erremolatxa, tipula gorrilla, xibuleta, eta martorria. Dana txikitu, dana gordinikan, entxaladatxo bat ingo dugu. Ongi? Jago zatzen? Bai. Ondo, bagea bi. Bueno, ningo etena da, hau egosten jarri, eta majaua prestatzen jungo nahiz. Ta zuk ingo jazu lagundu tipulina hau, aurrengo azalak enduko jau, eta txiki ingo dugu, goxatzeko sartaia. Venga, zue kontu, nik hau hartuko ekazuela bat. Txiki ja, ez? Txiki, bai, gio nola sartu berdeun bolatxon barruan, aldeun txikile nahi, bale? Hemen ura jarrikoet, eta hemen zutzako sartai bat. Oso ondo. Bueno, guantxe hasi zela, buendela urtebete hasi zela, aizkoran, eta aizkoran sekula ibili gabe. Bai, ala da, bai. Hasi nintzanen mutilakin, eta entrenamenduta juten nintzan ikustea, hola, bakarrik ikustea, Eta esan hor, hau erresa emateo. Hola, egur baten gainean da aizkora batekin, a ber, que no puede ser pa tanto. Eta bai, bazan, Bai, bastante kua. Bai, entrenamendu baten probatu nun, eta esan nun Zeona, me encanta. Eta nor da zure mutila? Hemen bakizu gustatzen zaigu kotilloak eta bai, saltzeo. Ne mutila Xuerri Rodríguez da. Ona, vale. Eta mindala 5 urte edo hasi zan aizkoran ebai, eta nahiko marka politiakin ditu, así que... Eta zure bai hasi zea, eta topera zoaz, Hombre, entrenamendu ona, entrenatzaile ona dakat, así que eso espero. Oia, beti izategu ikasliak entrenatzailei pasaite diola, ez da? Claro, horren bila zoaz orduan. Claro, bai, a ver... Eta, bueno, gauza da,
gustatzia, goxatzia, eta esatia ni hasiko naiz hor, baina zure helburua da Euskal Herriko txapelduna izatea. Ez zea helburu makal batekin hasi, Claro, bai, abertzai izango da, urten behintzat, baina, aurtengo helburua hoi da. Gero gaina, nola araban ez daude aizkolariak, hemendik, un abiso, mesedez, aizkolari berriak, araban, Orduan arabako txapelduna zea. Bai, jokatu gabe. Katxila, parreitu. Baina txapela zakat, Ez dakazu txapela. Orduan, Gipuzkoako txartela indet, federazioa, eta orduan Gipuzkoarra bezala. Txapelketa jokatuko, eta asik. Haupa Gipuzkoa, Bizkaitarra irabazi behintzat, Geratuko nahi, bai. Eta bueno. Eta hoi, bai, helburua hoi da, Euskal Nungua Herrikoa. zehazu, arabako baina nungua. Heredia. Bai. Vale, eta han bertan, zer dakazu? Ustiate gila, baratza, danetik dakazu, o nola? Bai, ganadua baita ere. Baserritarra zea orduan? Bai. Betianik, gurasoek eta bai. Eta nola izan hau baserriak? Fernando de Barrena, gura bizena, bai. Vale. Bai. Eta, bueno, ekoste ditugu lekaleak eta gero azokaz berdinetan saldu. Bai, arrasaten, oinatin, eta hola mugitzen gara. Tokatzen zaizu zuri, plazaz plaza ibiltzia eta merkatuz merkatu? Batzutan bai, iten du baitz bat abilok pixkate... Txandaka ibiltzezate? Txandaka, ustela juergak eta... Ezin. Resakak inpun, hoi ez da ona, baina bai, saiatzen gara. Hugo zeinan merkatu bateare bai hiltziakin, ez da? Ezatu hiltziakin ondo saltzeala, Bai, bueno, hoi esatu dute, bai. Baina no lo comparte. Oida, gabe hobeto. Bai, fresko futia. Eta orduan, zertzate, biaiz paseate? Biaizta, hoi da. Eta gero, amak bai jutea oinatira, eta bueno, danak, salauro juten gara itzoketara. Vale, eta zein ibiltzea baserrian gehiago lanean? Zuke bai baserriko lanak egitetu zue? Aita, bai. Aita. Baina gehienetan, bai. Karo, azkenian naiz bat abilok ikasten egia, eta orduan... Danea ezin? Ezin da. Vale. Bai, arratsaldetan eta lagundu aitai, baina berez aita. Bai, eta badakit lehen aragitako behiak zen euskatela, ez da? Bai, saldu zituen aitak, baina bain enteatu naiz, como que igual bi horrak ejartza itula, así que mira, que no sé ya... Edo ardik edo ez dakitzer. Zio, se kendu dut, aia zeo se falta zaio bizitzan, ez da? Seguro. Bai, azkenian, hainbeste urte ganadoakin, Gero... Mantendu inbiar. Mantendu eta... norbea mantendu ere bai, no? Bere biziko zau da, ganadua. Oina ez dakitzein, trikiti sagortzeu, baina alare azpertzea eta... Eta baratzan, zenbat lur zaidakazuen, nola iten dezu egin? Pues karaban dia hektareak bezala, ez dia baratzak hemen bezala, orduan ez dakite nola esan. Zenbat hektareak kudeatzen dituzue? Pua, ez dakit. Asko? Ez dakit nola esan, baina bai. Eta hori dana mekanizatu da? Patatare bai, baina esaten, mekanizatua da, hori dana nola landatzen dezue? Makinakin daula eta jasotare bai, Makinariakin, karo, ez dela. Bai, makinariakin eta gero hartu, bildu baitare, makinariakin. Bai, gaina badakit, bueno, ez dala Tolosako babarruna bezala jarri bihar goraka, han lurren azten dira, ez da? Mata baja dituzai, oida, hemen Tolosan, iten dana da, mata alta, oida. Baina landatzitugu Tolosako babarrunak, Bai, Batzuk esati dute, hoi ez da Tolosako babarruna, baina, bada, baina ezberdina. Bada, araban hasitako, baina Tolosako la reina da la pinta la besa. La pinta la besa, bai, eta zego zua dan, Bai, oso goxua. Gaina pinta la besa da, babarruna bat, hola, motita batzu dazkana, eta azala oso fina, eta oso babarrun goxua. Eta gero, marroi xamarra da, baina iten bazu, nahiko beltza gelditzea salda, Eta beltza baita ere, hoi da, salda gatza, como, bai, iluna. Ilun zamarra, bai. Baina oso goxua da. Askotan, segun nola teatzi zuen, puntito horieke bai, gixauta geho, juniten dia, eta duda sartzea. Hau arabako badao, bueno, dakinak ondo daki, ez da? Bai, hoi da. Baina, bai... Dakinak, no le vacila, vamos, ni Dios. Hori ala da, hori ala da. Eta Tolosakoan, igual agertuz da, Osea, azkenian, esto es de Tolosa, pues, probatu eta esango jatzu. Hala da. Bai. Bueno, eta hor, zenba mota lekalen ekoizte dituzue? A ber, ite ditugu, zoru ezberdinetan, pues, variedade ezberdinak, adibidez, zur baten pinta labesa, beste baten garbantzuak, beste baten arrozina, dala txurilla, hola txikilla. Txiki hori ez da, bastarrekoa. Ekarriak usteko jendia, ondo ikusteko. Karri lasai. Mira, gorrilla da la estrella, hau, erdikoa. Pinta la besa deitzean, ez da? Beitu nola dakan martxak, baina geho junit ez aizkio, Geho como sinutu dira, oida. Hau da arrozina, arrozkara, hau da txikilla da, eske oso ona da, gehatza baino, como mantequilla, bai, oso ona. Gau hauek dia, garbanzo pedrosillano, dia txikillak edo daude beste handiak, baina, bueno, netzako... Zuek txiki horiek egiten duzue. Bai, eta gau da tolosakoa. Tolosakoa. Baina de mata baja, Aquí que los tolosarras no se me echen encima, baina bai, oida. Baina hau da la estrella, arabako estrella. Bai. Ona. Eta hoi, Joseba, geho, esku sartza ditugu, ze makinariak, azkenian dirua egoki behar da makinariak erosteko, baino...
Eta eskuz iten dituzuek gero paketiak eta historiak eta... Langileak eta eskuz, eta gero makina batetik granu batea, granuatik saku ezberdinetara eta gero etxean eskuz garbitu. Eskuz garbitu, txikiak endu, esatarra daudena, pixka potxo daudena, kristonana da, bai. Eta hor zeote esate, konkiz ikusten dana, bagarrun azuk garbitzen, da holakoak egiten, te lo juro que bai. Bai. Osa, hobetan eta, bueno, debateak eta nahiteak azkenian esate, bai, nik konkiz ez dut ikusten, ez dut zula ikusten, jode, tragazitu, danak, bagarrun artian. Bai, baina hola iten dugu, bai. Ondo. Bueno, eta zu saltzen, ona zea, zenek saltze, horrengo zapiki, ama, nik jungo naiz gehiago saltzetela, bar. Gehiago saltzet, Zu gehiago? Te lo juro, bai. Vale. Bite aitak indakagu pike hoi, es que hoy he vendido yo más, bai. Seguro. Ostras, pues igual vendes tú más, hombre, claro. Bai. Aina gustatzen dut pila bat jendien aurrian eta otia eta itzegitea eta azkenian nire produktua dia, orduan, mejor que yo, Claro, eta bakizu nola indan, nondigatea da, nola, azkenian egia zan. Gero hori ere bai, eroslia ere gustatzen zaio, ez da? Ekoizlia otia bertan. Kuriosak dia oso, Bai. Así que, bai, saltzet, ondo. Eta esan dezuen, merkatutan... Bai. Juten geha, bueno, ostiraletan, da arrasateko atzoka, eta hoi da goizetan, goizetik, oso zazpitatik edo, ama bikarte. Eta gero, larun batetan ama jutea oinatira. Eta, bai, goizetik, eta saltzitugu, etxeko produktuak eta. Orduan jendia ja, arrautzake bai, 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 azkagu olioak eta... Olio asko, Bai, bazkagu, larogei bat edo. Bai. Así que, danetai. Earki, bago txirrik itxarrakamen, nime junge prestatuta dakat. Hau ez dakit, Joseba, hola txiki. Ezino beto, oso ondo da hola, bai. Ingo deuna da, hau, untxientzako, hemengo bila salpotola haueke bai, eta hoi dana berta sartuko zu, bale? Bueno, gu hemen jarraituko deu. Tipulina martxan dakau, batata egosita dakau, bakizu telebista magia egiten deula, eta egositatea dugu hemen, kin behar deuna da guain. Nik hau ese jungo naiz konfitatzen lasai, eta zukungo zen txaladantzako gauza prestatzen, txirgi txarraka. Martorriak hartuko zu hemen hola multo behar bat, eta txikitu ingo zu. Gero tipulina, gero pixkanaka dana, bale? Eman goizu boltxo bat, eta berta botatzen jungo zea dena, bale? Ingo zuna da martorri jana, hartu, ostok erabiliko ditugu, eta txorten hauek, botako ditugu organikoa untxintzako, bale? Venga, bale. Aurrela. Untxia nola jarriko dian, Untxiak etxe honetan guztua jartzen dira, bai. Dana hona gauta. Bueno, martxan jarri geha. Bueno, eta lehiaketak erakustaldiak, zenbat indakoa zea ja? Jo, Joseba, oso gutxi hoia zan, Gutxi? Bai, hasi nintzen, endaiz bain nun... Zenbat enbor moztituzu? Zenbat zuaitz... Zenbat baso? Baso? A ber, egur asko moztu gara izu baina moztu ditut... Bai, baina hendikan asko ikazi barbete, asko. Baina, jo, erakustaldi... Zenbat inditut, pues igual... Ez dia jatzen amarrera, Ez, Ez, hendikan ez. Bueno, badia batzuk, urte bete bakarri zoaz, ez da? Bai. Amar nahikua hilabetean bat, ezate bateako. Bai. Eta udan ja lotuta askazu batzuk orduan, Bai, ugara tope dator, bai. Jo, jende asko behitu dit, eta bai. Ze ona. Herri, bueno, azkenian herritako jaiak eta... Ze erakustaldi mota ingoitu zuzen bat, enbor moztu ze tamainatakoak, nola indiko zea? Neskak, bueno... Ereitu diate, bai, erakustalde mistoak iteko eta bai bakarrik. Orduan, mistoak baldin badia, pues igual egur gehiago, igual biro, kara erdi. Bai, kara erdi. Azkenean mutila atekin mozten baldin badet, pues lana gehiago izango da. Bakarrik baldin banez, pues bat edo bi, depende. Bakarrik baldin banez, pues igual batekin nahikua edo bat azkartasuna. Zein da zure puntu fuertia hor? Erresistentzia, abiadura, zerrekin moldatzen zea? Igual kolpeka. Golpeka? Bai. Lasai eta kolpeak eman. Eta damba, txirrundulari bezala, gelditu gabe, Bueno, gelditu gabe, baina azkenian la caja, Bai, nekatzen jutea bat. Bai, kolpeka gustatzen zait, lasai eta... Bikain, orduan luzeko apostu egin beharko dituzu, ez da? Bueno, ikusiko dugu, a ber, ikusiko dugu. Aizkolari potentia daudeatzen, bai, Egia esan. Eta nola ditun gure bai, a ber, esan dezu araban bai, hemendik deialdi egin berdeula gaina aizkolari dugu, baina egia esan, desente aizkolari zaudete guain Euskal Herriko txapelketan zago, Neskak bintzat, bai. Zen baseate, Aurten... Dozenati gora, ez da, bintzat? Bai, 17. Neska gaude federatuta, Vale. Bai, 17, bai. Eta nola izango da, didez? Aurrenean Gipuzkokoa finale iritsi bertzea, o nola da zailkapena Euskal Herrikoa goteko? Bai, Gipuzkoako eta bai Euskal Herrikoa izango dira más o menos batea. Baina Euskal Herrikoa izango da bi txandatan, osea, lehen da bizi izango da kanporaketa. Bai. Azkenean neska asko gaude eta orduan finalea
neska gutxilloa diatzeko eta erresoiteko. Orduan, emango dute aukera, nahiko, nahiko. Honekin nahikoa? Bai, nahiko. Hau untxientzako. Oie gorbeia mota organikoan, untxientzako. Orduan, ningo dute kanporaketa bat, eta hortik 6 pasako dira finalea. Orduan gero finala jokatuko eta hortik bat irazle. Eta Gipuzkoakoa izango egun igualean. Osea, egun igualian? Bai, osea ez da gongo kanporaketa. Orduan ezin da energia dana gastatu, horren nengoan ez da? Da tope. Bueno, danak ibiliko ja entrenatzen, bai. Baina danak berdintasunian zaude, eta zenean goizian danak ibiliko zeate eta gero bai. Bai, hoi da. Así que, a ver, oindikan gatzea, baino... Eta zin izan dia zure ikurrak? Aizkora munduan esatezu? Bai, erreferentiak, zin izan dia zure? Nesketan nerea sorondo, nire asko gustatzen zait, pila bat. Azkenian oso ikuste oso, bueno, eta izautzet, eta oso neska jatorra da, konstantia, beti, ez dakit, osea, azkenian, oindala urte asko, neska gutxetu den, eta ala ere jarraitu du, eta bida oin, behangatikan, erreferente bezala, hoi da, azkenian gero eta emakume gehiago animatu dira, eta mutietan, bai, osea, nesketan markatu, bai, nerea sorondo. Eta mutietan, pues eske asko daude, entrenadoria Gabriela, hoi da, vamos, referente, no, lo siguiente, gone mutila bai, eta bai, oi dira, baina entrenadoria ez queda el puto amo. Bai, Gabriel. Nune entrenatzezu, nundik noa biltzezea entrenatzen? Leitzan. Leitza gutezea ordu? Bai. Eta leitzan jo gute altzea? Bidia egarra, ez da? Ordu bat. Bai, musika topekin, porque si no... Bai. Alaitzeko pixka girua. Zerna gusto no pika. Ala da. Eta zenbat entrenatzezu, adibidez, aizkoran, zenbat aldiz gutezea leitzan joi entrenatzea? Saiatzen naiz hastian bisaio. Bisaio hastian? Bai, bisaio iten behintzati marrituz minimo. Vale. Eta beti enborran gainean iten dezu area gutezean ian? Bai. Area gutezea enborran ibiltzea. Oida. Gio bestela, zure aldetikan beste entrenamentu egitetuzu, adibidez, fizikuak eta korrika eta bestiak, oso gutxi. Oso gutxi. Bai. Oso gutxi tet, osea... Peixa konta bola, aurkariak bildurtzeko esan, bai, hastian amarra. Bai, pues ez bildurtu, porque vamos, ni crossfit eta hoi ez detik. Ez tezuelako egiten. Ne bizitzaian eurokotatzen naia da crossfit, vamos, osea, da lokura bat, orduan... Baina ez, osea, bai, entrenatzen da aizkora, eta gero, pues, korrika batzutan juten, baina batzutan, depende kemun media el día. Baina bestela ez. Eta zer da, zuk ustetzen desuna, gehiago entrenatu behar desuna, ez dakit. Zaten dezu hau jute zaitondo, baina igual, o gerrialdia gortu berdet, o nekatu iten naiz... Petxua, bai, kaja, bai, kaja, fondo behar dezu. Claro, bai, nekatzen naiz bezala bai da. Baina bestela, bueno, fisikoa eta... Eta, bueno, eta okurritu altzai zure bai, pentalatoian parte hartzia olakoen bat, Ba, ez dakit. Bai. Hemen bakizu batekin azte zehala eta daneak barrapatzi zuela, ez da? Bai, pentatoia, bai, parte hartuko ez. Bai, Bai, binekakoa. Ai, ama, ze ona. A ver, yo que se bida. Pentsatu a ver ze pareja izan aldan. Ba, zure bikotiak ineo jungo zea? Ez, emakumezkoa. Ah, emakumezkoa. Misto handikan ez dutein. Orduan, zenekin jungo zean. Claro, es que dana ez ditut esango. Ba, ez dakit, kezka sartzen zaitegia zan, nire dudakat. Pues neska hau gaina honea etorria. Lur. Errekondo? Epa, eharra bikotia, Bai, lur errekondotin. Eta, zein izango zuen arerio gogorrenak, zein izango dia hor? Tope gau entrenatzen, Tope zaiote, ez da? Bai. Ez dakazue arerio ikan. Hoi izango dugu, gero gertatu delila. Gertatu biharduna. Beste bi pareja dia potentiak oso, Bai, zein dia beste bilak, a ber? Nerea Ruti eta Amalur. Bai, Amalur egontan, hemen gurekin bai. Aurrek urteko irabazliak. Nerea Ruti ere, bai. Bai, nerea Ruti. A ber, beste, bai. Guain izan dituzun Laura, que hemen ontzeate. A ber, beste bila zein dian, a ber, hemen ondian. Beste bila dia, Lucia Orbe. Lucia Orbe, etorrikoa. Vale. Ta Julia Pico. Ta Julia Pico. Etorrikoa. Nahe zuenian bilo batea, etorri. Danak egongo beha hemen da. Ba, oie, dia momentuz, hoi dia ofizialak, bueno, pareja ofizialak. Ze ona. Bai. Eta zein behar da proba hortan? Zein marka inbiar dia? Dia bost herrikirol modalitateak, eta, bueno, hasiko zan bolakin, 73ko bolakin. Vale. Eta bilon artean imar ditugu 20 jasoaldi. 20 jasoaldi bilon artean. Hoi da. Igual duzenek zen bat? Ez. Minimo batek 8 eta bestiak 12. 12, vale. 8 temazu. Kaso hontan lurrek emango ditu 12, porque horrela la hostia zeakin, harriakin, eta ni ez? Eta zuk 8 terdi, behatzin bila jun. Lurrei ernaza hartzen utzi? Bueno, hoi ikusiko deo, a ver. Hoi ikusiko deo.
Eta gero, bola aukatuta, da gizaproba. Eta hori dia 250 kilo. 250 kilo. Hoi da. Plaza bat bakoitzak. Hoi da. Bat jun eta bestia etorri. Orduan, hoi bukatuta, aizkora, 2 egur, 55 egurrak, bion artean, eta hoi minimo, erdi bakoitzean eman barritu 15 toke. Bueno, 15 aizkoraka da. Bai. Eta gero, ja, aizkoraka da. Osa, 15 aizkoraka da ematezunean, bestia gorre hon behar du, ja. Hoi da. Bueno, a ver, minimo. Nahi baldin baduk 15 baino gehioin, egin dezala, baina, bueno, azkenean... Minimo 15. Minimo, hoi da. Azkenean lur igual bere fortia ez da aizkoran, eria igual kasu hontan bai bada, porque azkenean hortan ibiltzen naiz, orduan, igual lurrek iten baldin baitu 15, ja, pues kamioen goiot, eta, bueno, tipitapa. Bai, eta ikusire bai nola zoazten, ez da guantxe pinkatuta zertan nolengo zuen, ez da? Eta hor bukatuko zan... Ez, gero, aizkora, txingak, 3 plaza bakoitzak eta hoiak korrika. Katxizla, amar, hoi da txampa, Bai. Eta, badakizu zenba demoa ningo zuen gutxi gura. Ez dakizu ideika. Ez dakizu, alari ez dut esango bazpare. Gaure, arerioak ez gora toteko. Ez baino, guaindikan proba osoa ez zegoen, Ez zegoen, baina, bueno, a ver, nola teatzen dan. Vale, eta baldakizun noiz izangoan, data, zein izan? Bai, ekainak 11. Ekainak 11. Tolosako zezen plazan, arratsaldeko 5 izangoa. Vale. Así que, animatu, Earra giru egongoan, Ona. Bueno, ikusezu hemen masatxo, esan dut, ogixetu hemen nekan, bota bernion, mamila oso esetuta balin baseo, baina nola oso ondo gelditu dan, nahiko ja gogorra gelditu zaigun, gero bolatxokiteko bikain dakau. Orduan, hau, ja prest dakau gero bolatxokin. Bale, Joseba, honekin nahikoa edo gehiago? Nahikoa, bai, seguro? Bai, benetan oso ondo. Hemen ingo etena da, behitu, azala, utziek, urruzkari bezala egiten, guain, meneo txiki bat eman, azala, bertatik askatzeko, eta behin askatu danean, ja, bagoa zindeun mejungia botatzea. A ber, hemen azala, honea. Ze pinta. Eta gero, azal hori getzea ora, urruzkari ja, eta guain ingo dioguna da. Pinta, eskaza limaka behitu guain. Guain ingo dioguna ja, hau dena aia gota, zua jetxi, eta lasai utziko deu, dena goxatzen. Oso ondo. Earki, bai jo hau. Hau eta hau eroi zeitela honea. Bale, untxiek, bueno, ez urpizkate jango, gaurkoan. Bueno, bada hau martxan, hemen osagaiak jaz libre indeulako masatxua, horren txalak inebazo, atxerrik itxarraka. Guain horrekin lehen da bizia reportai bat ikustea jungo, Baina oso ondo, bai. Txokolatea gustatzen altzaizu? Pila bat. Bai? Eta txokolatezko kroketak? Ez ditu segura. Ez dizu? Baitu, Bilbon dago leku bat, nabe 9, eta bertan dititue kistonak. Oazin ikustea. Kaixo Joseba, ongietorri gure proiektu berrira, Itsas Museuneko nabe 9 aretora, bueno, gonbidatzen zaituztet sartzera. Nabe 9 taberna, Karola Garabia famatuaren ondoan kokatuta dago, Bilboko Itsas Museunen, urtarrian hartu genuen taberna. Gure ideia da, lehendik ja kontzertuak egiten ziren gu hemen hasi baino lehenagotik, eta gu musika arloan oso sartuta gaude, gure kideek musika taldeetan sartuta daude eta kontzertuak antolatzen ditugu, eta gure ideia da pizkatxo bat hori, eta nik badaroa dela denbora ostalaritzan, eta sukaldean sartuta, nahaztea pizkatxo bat, eta baskaria, janaria eta rock and rolla nahaztea, hori da gure helburua Nabe 9. Nabe 9 hiru zatitan zatituta dago. Alde batetik badaukagu eventuak eta museo maritimotik sartzen zaizkigulan asko, eta gero badator jendea beraien eventuak pribatasunean egiteko eta eskatzen dizkigutenak, eta haiei caterinyak eta euren jaiak prestatzen dizkiegu. Gero bestaldetik badaikogu gure taberna normala, terraza gaur daukagun egun txarrakin ez dekogu jarrita, baina normalean terraza handia dekogu. Eta bestaldetik badaukagu kontzertuak esan dugun moduan, barneko partea 80 pertsonan dako, eta gero jaietan, Bilboko jaietan badaukagu ideia nolabait kanpokaldean sartzeko eszenatoki handi bat eta talde handiak ekartzeko, eta arratsaldea girotzeko, eta baina oraindik denbora gutxi daroagunez, oraindik gutxinak agabitz.
Sukaldeari eta baskariari dagokionez, kroketak eskaintze ditugu tipo desberdin asko dauzkagu, gero baita ere badauzkagu oiazko egoak be temperaturan gure barbakoa saltzakin, pizza desberdinak badauzkagu gure labea handia badakagula pizzak egiteko, eta gure etxeko hamburguesak orain karta berritzen gabiltz eta dana gauza berritxoak sartzen, baina hortxe gabiltz. Eta nola ez, gure pintzo eskaintza zabala, saiatzen gara nabarmentzen zeo zer desberdina egiten. Eta orain, heldu da momentua, eta joango gara errezeta prestatzera sukaldera, gure kroketa bereziak, txokolatezko kroketak. Sukaldean gaudeia da, eta hemen dauzkagu gure osagaiak, txokolatezko kroketak prestatzeko, eta osagaiak hauek dira. Gurina, irina, gatza eta esnea betxamela egiteko, eta txokolatezkoak direnez, kakaoa, azukrea, eta gero bukatzeko birrinduko ditugu txokolatezko zerealak ogi raiatua izango balitz bezala erabiltzeko. Hasteko, kakaoa esnearekin nahaztuko dugu, bezamela egin baino lehenago, gero irina eta gurina nahaztuko ditugu rus bat egiteko, eta txokolatezko esnea botatzen joango gara gutxinaka bezamela egiten joateko. Hor baita ere gatza sartuko diogu eta azukrea, eta nahazten joango gara. Errezeta hau bururatu zitzaigun lankidearekin hitz egiten, ikusi zuelako zeudela txokolatezko kroketak bekuren baten, eta froga egin genuen, gustatu zitzaigun, eta hementxe gaude, haiek egiten. Jendea harritzen ari da, printzipio baten ez du igual begi oso honez ikusten, baina frogatzerakoan gustoko izaten dau. Bale, hau prest daukagu eta sartuko dugu oskailuan. Egun batetik bestera uzten dugu. Masa ostuta daukagu da eta hasiko gara forma ematen. Ikusten duzuenez, hemen dena eskuz egiten dugu, amonek egingo luketen bezala. Eta azkenik, txokolatezko zerealak birrinduko ditugu eta hortik pasako ditugu frijitzeko. Eskerrik asko gurera etortzeagatik, hemen daukazue prestatu dugun platerra, eta musika honen entzun nahi baldin baduzue eta baskari bat egin, badakizuen non gauden, Karolaren ondoan Bilbon, eta eskerrik asko eta hurrengo arte. Ai, ama, Aritza, ze gauza berezia, Bai. Gozotegian, hasi berko naiz kroketa horiek saltzen, txokolatianak, ai, ama, ze gauza goxua irrikitan gelditu naiz berta jun, eta dastatzeko, jun berko dugu, ez da Bilbo aldea, bai, ez da? Ongi. Bueno, hemen txe, hola egon da goxatzen pixkat. Guain emango jo berrio guelta, azaletik berrio goxatzen juteko, eta azkenengo gueltan berriro guelta emango jo, bale? Bale, hoi nire kontu, hemen dazkat bola txokiteko ere bai, pasatuko ditut hoi xeetutikan, eta ingoitut birrindu. Eta zuk, abitu, hemen falta zaitena da botatzia tipulina, bale? Ja indadakatela, atera det, koipia kendu diot, hemen nekan bitartean olio desentesekan pixka kendu indio soberantzekana, koipia askokin eskuteko barroa. Eta hor, inbiardiazuna da, gainuntzeko zaila txikitzen jun da barroa sartu. Nik uste hemen honen laurdenakin nahiko. Horren erdila, intxa horra bota denak, eta hemen batekin nahiko. Hau azken egin zeatik more-moria gatuko zizuzkoak, bale? Venga, zure kontu. Bai, justo mantxingo nuen. Bueno, hemen txe, hone iman ditot guelta, behitu, azpitikan, behitu ze gauza xamurra dan, Hau ez da gehiagin behar, hemen utzuko duzu basuan lasa-lasa karamelizatu daldila, baina usten badeu asko lehortu ingoa, eta ez da lehortu ez, inda da hoia, bale? Oazen, txerreki txarraka. Bueno, eta pentratoia prestatzeko, nundin noa ibilizea. Aizkora baki lehitza esan dezula. Euskal Herri osua. Osuan ibilizea? Bai, ibiltzen ez, una loka. Nun ezea ibili, lehen okatuko dugu. Bai, eskora entrenatzete lehitzan, joarrilla izetakin, Jose Ramonekin, zarautzen. Aian, zautzen hola pixako jan, zautzan, zautzatik ilotzea, hori bai, hori seguru. Oso ondo, eta gizaproba astigarragan, perurenako frontoiertan. Eta zeatik anibiltzez alde bat iti bestia, horrez aldaka Andonik izetak hor, danetik aneuki behar du bere ezean, ez da? Bai, gatu behar behakin, launtzeko aber, baino itzein dugu, ja behakin, Así que... Aberri saio osua entrenatzen deun eta... Entrenatzei harra dakazu ebeintzat hor, ez da, Andoni. Gozaiak eta beak esate aldizuen nola gozaldu. Hemen txunditu da gehatu ginen zantzigunean ze gozaltzezun. Oso dieta, Bai. Zen majateun horrek. Zuek ere hainbeste jan behar aldezue. Hombre, bai, jan behar da, Bai, hainbeste kirolain da, bai. Bai, energia eukitzeko ez da.
Eta adibidez, esan zuen dieta, nundik noakoak dira zuen dietak? Ne dietan ikin Joseba, ez dut dietatik ematen, Bueno, esan, hamburguesa, kebapa... Lo que pillo... Barroa, bai, Nik ez dut ematen. Hori, dieta mota bada. Karo, hori da. Dieta oian adiza. Bai. Bueno, bolatxoak hemen ningoitugu, olioak jarriko eta hemen, eta hortxe botako ditut. Bueno, eta esan, adibidez, nun entrenatzezu gizaproba. Gizaproba, bueno, agurainen, oain entrenatu naiz, harri bat daula, justo 250 kiloko harria, eta oain entrenatu naiz posibletela hor entrenatzea, baina behintzat, no, hoi jakin da, ondo. Baina bestela guten naiz Perurena da. Perurena da, bai. Jokin Urreta Bizkaiakin, dela eskolaria baita ere. Laguntzeit eta bai, hor entrenatzen dugu. Vale, eta gero adibidez, txingeta nunen... Txingak oindikan ez dituz. Ez da ikuture? Hemen azia, eta hasi sakarrontzik ateatzen geho, hemen, alde batean. Oso gutxi, eta gainaz dia, txingak dia, bueno, pentatiko txingak dia, 56 kiloko bakoitzak, eta entrenatu ditute 40 kilokoak, baina oso gutxi. Geo errezibitzeko. Karo, bai, hoi da, bai. Orduan, a ber, eta horik iztona da, bihatza potoloa barrun sartu bestia gainean da. Truka daka, Joseba. Nola hartuko zenuke txinga bat? Ni gola, normal, baina esateko bihatza jarri berdala, eta gehola, eta txikitu, eta zaitu bihatza lorilla. Bai, eskedana da burua. Bai, ez da? No hay dolor. No hay dolor. No hay dolor, hoi da. Bai. Eta hurrengo gunean un dolor de la leche, Ya te digo. Ai, ama. Hay que aguantar. Bueno, ondo, eta hor, sege jo falta zaizu, ze entrenatzea, aizkora esan dezut, bai, listo, txingak, lo único, eta korrika, baina, bueno, imar dana osua egin. Azkenian, un batian entrenatzen baldin batzu aizkora, eta gio beste un batian harrilla, pues bueno, jakin bardezu gorputzak, oitu behar da, pues pixkat dana batea entrenatzea. Eta ando nik esatezugun bezala hemen garrantzitsua da, kanbiluak, de bai, ezta? Claro. De repente, hola, zaude, dinbidan batin, eta besti hartu eta arekin segi, ezta? Claro, azkenian segunda urrea baldi dute. Orduan, adibidez, harrillakin, bolakin dakau txalekoa, eta gero galtza espezial horiek, orduan, diak, vamos, como las supernenas, vamos a parecer. Eta txalekoa eta kremailerakin orduan ja bukatuta. Hemen egon zan, bai, 300 bateko txaleko egiten, bai. Txalekoak endu eta galtzak dira, como nola esatea... Belkroakin. Belkroakin daude, eta orduan egitezu hola, fran. Eta ja, eske bise hondutan kentzetzu dana. Claro, azkenian arropa kentzen eta dana... Claro, denbora itea. Bueno, igual batzutan dongo zan deskansatzeko hasi lokarrik ja, baino, bestiak jarraitzen egia, Ez du balio. Claro. Ez du balio. Eta zuzentzuaz, lehiatzea o irabaztea? Zun nahiko lehiako ramaten zu, A muerte jungo naiz, Joseba. A muerte, Bai. A muerte jungo naiz. Guzte zaizu. Bueno, jungo gea. Lurreke bai. Hombre, es que hainbeste entrenatuta geho, are ezin da pasabat ematea egun, ez da? Azkenean egunero entrenamendu ezberdinak eta, da, vamos, oin nire bizitza da pentatloia. Bai. Bueno. Así que, bai, a matar. Eta gero, zure hogi bidia zein da? Baserrian ibiltzia gurasoekin? Edo... Bai, oza, netzako herria da dana. Iriak eta... Baina hogi bidia, zertaz bizizea zu bestela? Azokak, eta gero, bueno, nik ikasten nahi naiz turismo. Orduan... ikasten nahi zagoen digan, bale. Bueno, lanian nahi naiz agunaingo turismo buleguan. Vale, eta, oidan elana, eske izan naiz de todo, carnicera, camarera de todo, así que, bueno. Litxaratxera. Bai. Eta, bueno, azkenean ere, betian ikizide, pues, bai ganadun gatikan, eta bai azokak eta. Bai. Ona. Eta, bueno, jungo beha konkizea gueltatu da, zemulta nola ibili zinenan. Nola izan zan horrea, zeatik gana apuntatu zinean konkizea, nola... Txikitatik, esaten nun, nila unei, junbargia ez dian, tendrás que ir tu. Bale, jungo naiz. Eta, lagun batek apuntatu zian, kastina. Lagun batek apuntatu zizun? Hola, de sorpreseta esan zian, oio, Iana, aste artean dakazu arratsaldeko 3:00 kastina. Gazte izen, jo. Baina zelena, konkiseko ai ama, venga, jungo naiz. Junintzan, kastina inun eta, oia, eta nintzen da zen, eske, seguro hartu biatela. Zatikan? Porque... Celebre que asko intzen duen ala. Txorakeri gehiagi izan itun eta zen, bueno, eta gaina el equipo azul jungo naiz, fijo. Eta ala izan zan? Eta ala izan zan, baina junintzan equipo berdera, dai. Eta bai, oso ondo. A ber, gogorra. Aurten eharra, equipo azul, Ya te digo. Kapitaina, hombre, eta aurten equipo verde oso eskaz, Me cachis las mar. Bai, equipo verde, bai. Bueno, ala izatea, beti izin da. Claro, beti izin da. Txandak egibili behar. Bueno, aurtengoa, aurreko urtean esan zuten el peor equipo, eta urtean nos han quitado el puesto. O sea que, ya hacia las peores. A ber, urrengo urtean zer dan, Hola garraitzen badu.
Bai, baina, bueno, esperientzia zo politia izan zen, eh? Bai, ez da, zerrekin gelditze zean gehiena. Bueno, lagun giruan, seguru, lagunak egiten dituna, ez da? Bai, azkenean 24 ordu eta, pasatzik duzu penuriak eta bai denetaik. Ja, hori harra da, dana ikusten dira, bai negarrez, bai saltoka, bai eta ikusten zutena, baino, ez zutena ikusten, jori asko da baita ere, bai. Bueno, kontago ez duguna ikusten, ez da ikusten. Igual hobeto ez, baina azkenean oso, egunak luzeak iten dira ez, lo siguiente, oso. Claro, porque gu ikusten duen pusketa batzu, baina horralde bat iti bestea, eta gaina kampamentu porbian zaudenean pusketa hortan sartu eta bitxito kindemora ustien, Ez dakit ze ordu da, baina mesedez, duelo, juego de muniaz, ja, mesedez. Horret orte zaio jendiai etxean nahi dula jun nahi dula, ez dula nahi jarraitu, gio txapelketa irabazi urrengo gunean, guain ez den nahi jun eta tal, baino? Bai. Gio berrio gaua pasa hor da, venga, triste berrize. Ez que normala da, azkenean, jokoa dian etako bena. Eta lantxan jutia, porque lantxan moskituak ez daude, orduan lantxan jutezea eta da como que bien. Goxatzen. Bai, baina, bueno, zerekin gehatzen naiz, pues igual, jendiakin noski, hombre, lo primero. Eta geho, netzako, beti diana da, como en plan de, Iana, igual, pentsatzezun baino gehiago baliozu. En plan de, pues igual, no eres tan floja, Bai, zure limiteak ezautzen duzu, ez da? Azkenean jartzezun, zure gorputza, limite baten, extremísimo. Eta orduan, hor bakarrik zaude, zure buruakin jokatzen, ez? Eta extremísimo, eta ja Julen adarra jotzen gaina, Bai, bueno, nahi asko ez baino, bai, beti. Julian, jauna. Eta lehen urtean tokatu zitzaizuen gainea, seko gin. Ai, ama. Bai. Aurten ezautu nun zauzko txuleta daztaketan, lehen hori kontzilitu nun pare bat aldi, baina nola nakorrekin zeon, eta nator nire laguna dan, da elkarrekin egon ginean, Zarauzko txuleta festan, eta parre harrakin genitun, bai. Egia esan sekok, gauza garbi esatitu, harrak duda gutxi azka, eguneako, txarreako, baina duda gutxi. Eta esatitu, bai, aurtoia gaina, bai, cada uno. Bakoitza beriak. Bai, baina kaina mazuten, bai. Bueno, hemen txe, ia bukatu, dugu gure historia hemen, Gatza botako jo honei, txorrota da bat. Zeona. Oli joana, emango izut bigoiara, dana ondo nazteko, vale? Bai. Hemen ikusi behar ditut haber nola dijo azten. Bueno, orduan, baldakizu, noiz dakasun urrengo erakustaldia, onundi noa ibiliko zean, edo? Urrengo erakustaldia, dakat, a ber, ekainan hasieran, bai, Osinagako jaietan, Hernanin. Ze ona. Eta hoia, asteburu guztia dazkate okupatuta. Danak? Bai. Gelditu gabe? Ia danak, Haino, karo, utze berri jute bai poporreta juteko, Joseba, zuteko, ez? Noski baiet. Genian. Hori bestela, bestiak hori bai ezin duela zure partezin. Hori ezin duela bestiak. Hori norbeak in behar du. Bai. Bueno, bali Uda osua izangoa, esibizioak eta esibizioak. Así que bueno. Ze gozatzezu gehiago, txapelketa o esibizio? Txapelketa bere xarma, ez da? Txapelketa bendikan ez jokatu, Joseba, baino nik, Zu goguakin zoaz? Txitxare dazkazu, txitxare gateako zaizkizu? Bai, pentsatu eta ja izerritzen ez de lo juro, Bai, gaizki pasatzete, plazetan eta oso gaizki pasatzete. Jarri hemen razillo arbaz, bale? Bai. Eta ni hemen platera hartukoet gainuntzekoa. Vale, a ver, ni bizkan bi sardezka, bueno, horrea bota ditut, hartuko beste bat. Ingo deuna platera datu, Beitu ze karamelo atea dion honei, Boa, eharra. Ze ona. Oso ona, beitu, Eakutsiko izue. Razio bat, baina netzako razio bat igual da, como gintzako, Bota sartzeana, lasai. Hemen beitu indeun karamelo hau, Gainetik botako jau pixkat. Eharra. Hau, horrela, xe? Ze ona. Bolatxo batzuk hemen onduan. Horrela, xe? Eta lagungarri bezala, entxaladehar bat onduan. Bueno, bat, bi eta hiru. Beste gabe lagunak, hemen txe, eharra errezeta indeuna. Jarraitu arrakastan, jarraitu olatuan, eta ekarri txapela, Gipuzkoara. Hombre, hoi espero, eta hoi espero, Dios, helburua. Bueno, lagunak, errante.